postasun handisa, azkenian hemen txikitatik egon da, hori niretzago beste 2-3 urte hemen egotia ona binkulauta, sentsazio oso ona. Azkenian... Futbol eskolan hasi zinen, eta pixkaneka ja filialean. Bai, txikitatik hasita, denboraldi, aurrera, esakigun ez da gora jungo ginen, no ez? Eta, bueno, azkenian pauso txikiz, onaldo bera, ez? Lanian jarraitzen da hori. Zer emezta, kasu, etorkizun nahi behira? Debutatzia izango zen, niretzago Ibartarra izan da, gauza, deskribazina, ez? Zer moduz eramatea? Ikasketa, futbola, entrenamenduak, zer moduz gestionatzen dira? Gogorra da, baina inalda. Azkenean batzutan gaizko pasatzen duzu, beste batzutan hobeto, baina inalda. Danen alda da nik uste ez dala ez bat ez bestio etxi behar ez. Azkenean hankan lurrian eukita. Filiala hor behian dauz etkapenean, baina gauzak lanean ari zeate, ze impresioa mendik aurrean? Bueno, sentsazioak ez dira txarrak, ez, baina partiduak ez gabi irabazten, ez gauza positiboa lortzen detai txikiengatik. Azkenian, gauza txikizangatik ez badu hori lortzen, bueno, ez da... Baina aurrera begira, izartxu eta... Bai, gogoz, dana gabiz gogoz, hau aurrera ateratzeko gogoakin.